haciendo caca, Dan. Shut down, motherfucker is on. Apocalypse now, I'm dropping this bomb. You can't fuck with this song. I stick to the split, I'm not clapping this bomb. Ongi etorri Oasiko Kronikak podcastera, saio hau astero entzun ahal izango duzue argian, Fernando Grande Marlaskarekin lehenagotik ere etxaituta zeudenen edabidean. Ikusiko zenuten egunkarietan, Espainiako barne ministro eta epaileoia liskartuta dabil Guardia Zibilarekin. Kanpotik behiratuta, ikamika horrek Real Madrilen eta Atletico de Madriden arteko partidu baten antza dauka. Hau da, bi talde galtzea da aukera honena inolako dudarik gabe. Guardia Zibilari simpatia handirik zergatik ez diogun ez dut hemen esplikatuko. Eta Marlaskaren kasuan ere, azalpenak sobera antzean daude berren, esplikatu beharko da orain gobernu progre bateko ministroa den arren paraje hauetan ongi dakigula ze materialez eginda dagoen. Intxaurrondoek ematen duten egur horretaz, alegia. Literatura on askoa dago Guardia Zibilari buruz eta guk Federico García Lorcak eskaini zien erromantzea gomendatuko genuke. Marlaskari buruzko produkzio poetikoa ez da hainbesterainokoa oraingoz, naiz eta kurioski Gipuzkoako kostaldeko herri batzuetan kalatxoriei Marlaska esaten zaien. Kointzidentzia hori baliatuz, gure poetetan poetenetako batek, hitz neurtuz egindako konposizio batean Requiem ex Domine Virgo Veneranda asartzeko gaitasun naturaz gaindikoa daukan Angel Mari Peñagarikanok, honako lerro hauek idatzi zituen Tolosagaldeko atarian. Hondarribian itxasertzean nenbilela plistiplasta, txori batekin jolastu nahian 6-7 urteko neska. Botatzen zitun ogipusketak, txoriak kaska ta kaska. Ze txori da hori galdetu nion, hau ze txori dan Marlaska. Kontraesanaren korapiloa, ez nekien nola aska, txoriak zeukan grazia eta izenak sortzen dun nazka.